kontratu motak berez uste da edo arabera kontratu guztiak suposatzen dira finkoak direla, bai? Salbuespen batzuk izan ezik, bai? Orduan eukiko genuke kontratu guztiak mugagabeak direlako uste hori, bai? Baina salbuespenak izango lirateke aldi baterako kontratuak eta prestakuntzako kontratuak. Aldi baterako kontratu horiek izan daitezke produkzioaren gorabeherarengatik, bai? Hau da, enpresa baten egon daitezken behar puntualetarako, bai? Eta ondoren ordezkatzeko kontratua, langile batek baja hartzen baldin badu, eta bere ordez, baja edo excedentzia edo horrelako beste egoera bat, ez? Eta bere ordez langile bat kontratatu beharko bagenu, bai? Ondoren egongo lirateke prestakuntza kontratua, eta hor dago duala, bezala ezagutzen dugun hori, bai, alternantzian izango litzateke, eta gero lanbide praktika eskuratzeko. Kasu honetan ez litzateke izango, ez lirateke uztartuko ikasketak eta lana, baina gazte batek praktikak eskuratzeko kontratu mota bada. Gero kontratu mota askok berdin dio kontratu mugagabea aldi baterakoa o prestakuntza kontratua baldintza batzuk betetzen badituzte hobariak dituzte, bai? Eta hobariak izateak esan nahi du gehienetan enpresak langile horrengatik ordaintzen dituen kuotetan murrizketak egiten dizkiola administrazioak enpresari, bai? Eta egoera horiek dira oso anitzak, bai? Mugako gaitasun intelektuala duten pertsonak, edo iraupen luzeko langabeak, edo langile autonomoen senideak izatea, edo ETT baten prestakuntza eta ikaskkuntzarako kontratutik datozenak, edo ETT baten praktikaldeko kontratutik datozenak. Aldi baterako kontratuarekin dagoen langile bati mugagabe egiten badiogu, edo desgaitasunen bat duten pertsonak, edo gizarte bazterkeria, genero, etxeko indarkeria, terrorismoa edo gizakien salerosketaren biktima den pertsona bat kontratatzen bada, edo lanerako enpresetatik etorritako pertsona baztertuak, esklusio egoeran dauden pertsonak eta parte hartu dutenak laneratze planen batean kontratatzen badira. Langabezi laguntzaren onuraduna, kasu honetan kontuz ibili behar gara, ez da langabezi prestazioa, baizik eta langabezi subsidioaren onuradunak eta 52 urte baino gehiago baldin badaukate. Edo familia etxeko zerbitzukoak, edo jubilazio partziala, hau da, jubilatuko den pertsona bati lanaldia murrizten bazaio, eta jornada osatzen bada beste pertsona bat kontratatuta, edo pertsona bat jubilatzen bada eta bera ordezkatzeko beste pertsona bat kontratatzen bada, hori izango litzateke RL5 kontratua, bai? Gero laneratzea hobetzeko kontratua, ez? Langabezian dauden pertsonei bideratuta, ez? Edo lanbide bereziak, ez? Kirolariak, artistak, ikertzaileak, ikuskizunetako langileak, bai? Horiek ere berezitasunak dituzte.